Sabinetxe aurrera etorri gara krisi klimatikoa salatzera, sistema kapitalistaren eredu produktibista eta konsumista zibilizazio krisi bat eragiten ari da, eta gure seme-alaben eta gure herriaren etorkizuna hipotekatzen ari da. Gure ustez ezinbestekoa da transizio ekologiko bat egitea, eta horretarako ezinbestekoa dira proposamen antikapitalistak. Ez du balio egun batean krisi klimatikoaren aurkako bandera altxatzea eta aldi berean errauskailua edo HT bezalako proiektuak sustatzen jarraitzea edo Petronor bezalako enpresek eragiten duten kutsaduraren aurrean beste aldera begiratzea. Hitz hutsak jada ez dute balio. Krisi klimatikoa erronka globala da, baina erabaki eta ekintza lokalak behar dituzte. Horretarako estatu egiturak eta burujabetza behar ditugu, hemen erabaki ahal izateko eta hemendik kudeatu ahal izateko transizio ekologiko horretarako egin behar ditugun ekintzak.